Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri urtarrilaren 31ko saiora. Urtarrilaren azkenengo eguna dugu gaurkoa eta baita osteguna ere. Beraz, bai parlamentariak ekartzen dizkizuegu edo haien iritziak. Aste honetan Venezuelako egoerari buruz galdetu diegu. Badakizue, herrialde bat, bi presidente, batzuentzat estatu kolpea, beste batzuentzat ez, gero ikusiko dugu zer pentsatzen duten alderdiek. Horretaz gain, gaur elkarrizketa bat izango dugu, Edurneko etorriko da. Krisalis Euskal Herriak badakizue irudia aldatu egin du, elkarteak irudia, logoa, izena orain nahi zen deitzen da, baina izaera mantentzen du. Gero informazio guztia esan bezala Edurne kotxeen eskutik. Eta horretaz gain eta saioari bukaera emateko, gaur artearen ibilbidea eskainiko dizuegu. Kondestable Jauregian konkretuki ikusgai dagoen erakusketa bat. Mundu osoko diru bileteak dira, oso interesgarria eskaintzen dizuegun eduki guztiak bezalaxe. Az gaitezen. Hauek dira urtarrilaren 31ko titularrak. Berdintasunaren alde eta enplegagarritasuna hobetze aldera zenbait emakume enpresari eta zuzendarik Iruñeko lan merkatuan sartzeko zailtasunak edo oztopoak dituzten emakumezkoei diru laguntzak eskaini dizkiete. Nekazaritzako elikadura industriako kooperatibak integratzeko eta hauen lehiakortasuna hobetzeko xedearekin, Foru Gobernuak 2018-2022ko esparru estrategikoa onartu egin du. Nafarroako Gobernuak Jesus Zulaiar familiari babesa eskaini dio. Exekutiboa etaren biktimaren oroimenaren aurkako ekintzen kontra azaldu da. Nafarroako ubidearen lehen faserako kontratua baliozkotu eta aldatuko da. Arga eta Ega ibaiak bere baitan hartuko ditu. Gara egunkaria ixteko arriskuan. Egineko zorra ordaindu beharko du, 3 milioi euro. Iñaki Sotok komunikabideko zuzendariak hedabidearen jarraipena ziurtatzeko laguntza eskatu dio sozietate zibilari. Otsailaren batera arte euskarazko liburu irudidunak ikasten egiteko lantegia eskaintzen ari da Iruñean. Egunkarietako azalak birpasatuko ditugu eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrarekin hasiko gara. Titular hau nabarmendu dute. Laukoaren tokiko mapa berria ahal dugu alderdiko kritikoen menpe gaur. Azaleko argazkian atzoko medikuen asanblada ageri da, hurrengo izenburuarekin. Medikuen greba nabari egiten da. Diario de Notiziasen txanda. Titular nagusian hau irakurri daiteke. Akordio hasiera ahal duguko kide hoiekin tokiko mapa adosteko. Azaleko irudian Nafar eskola bat ageri da indarkeria ezako eguna ospatzen. Lerreburu honek laguntzen du irudia. Bakearen aldeko kultura. Gara egunkariari dagokionez, azal guztia gai berberari eskaini diote. Komunikabideak eginen zorra ordaindu beharko du eta honek egunkariaren etorkizuna zalantzan jartzen du. Izenburuak honela azaltzen du. Herrialdea txirotzen duen espoliazioa. Hedabide euskaldunak, hau da berria egunkarian ageri dena. Goian, iskin batean, eskuinean, Elias Jaua Venezuelako presidente orde ohia agertzen da eta bere esaldi bat paratu dute izenburuan. Ameriketako estatu batuak lehen lerroan jarri dira, aparteko mehatxua dakarkio horrek Venezuelari. Azpian lerroburu nagusian, euskararen legea berritzeko pauso argirik ez du eman batzorde bereziak. Ondoan azaleko argazkian, bi aktore, Florentino Badiola eta Mikel Losada agertzen dira, eta izenburu honek laguntzen du argazkia. Macbeth bat gaurkoa Bilbon. Ondoan, eskuinean, gainontzeko edukiak. Hasteko Iñaki Soto gara egunkariko zuzendaria ikusi dezakegu eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Itxura administratibo baten atzean euskal hedabideak ixteko borondatea dago.
Horren azpian ekonomiari dagokionez, aurtengo hazkunde kalkulua 2,2ra jaitsiko duela iradoki du Eusko Jaurlaritzak. Ondoan, lo egiteko estalperik ez dutenak ugaritzen, hori Euskal Herria atalean eta amaitzeko beko iskinean Atletik, kopatik kanpo baina San Mames beteta. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunea. Argi berdea emanen diote udal maparen erreformari aurre akordioa erdietsita orain bairekin, esaten du lehendabiziko berriak. Ondoan beste bi albiste, Albert Rivera Iruñean izanen da larunbatean Ciudadanoseko gazteekin. Eta azpian euskararen estatusa berritzeko apustua egin du parlamentuak. Iruñ herriko agenda. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan hiri geometria erakusketa ikusgai dago. Alfredo Sada elkarteko 30 artista ezberdinen lanak biltzen ditu eta sarrera librea da. Era berean, gaur eta otsailaren 10 arte, Nafarroako Unibertsitateko Museoan Génesis de la Abstracción en los murales de Jorge Oteiza deritzon erakusketa ikusi ahal da. Sarrerak 4,5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 6etan San Francisco liburutegian ipuin kontalaria euskeraz. Isabel Salcedo ipuin kontalaria ipuinak kontatzen arituko da, kamixibai tresna erabiliz eta sarrera librea da. Izango da. Gaur arratsaldeko 7:30etan Sanduzelaiko Zibiboxean eta tokiko jazz musikako urtarri jazz zikloaren baitan, izan ere azkenengo saioa izango da programa honen barne eskainiko dena, Deslan Trio eta Dario Arcienaga Mitz izenburua daraman kontzertua burutuko da. Doakoa izango da, baina gonbidapena eskuratu beharko da aldez aurretik. Tokia mugatua da eta. Horretarako arratsaldeko 6:30etatik aurrera, han bertan Sanduzelaiko Zibiboxean doainik banatu egingo dira aipatutako txarteloiek. Bukatzeko bihar gaueko 9:30etan Indara aretoan La Txula Potrak kontzertua eskainiko du. Sarrera 10 eurokoa da. Zero oso lainotxo egongo da eta noiz behinka euri egingo du batez ere egunaren hasieran eta amaieran. Mendebaldeko haizean nagusi egunean zehar, temperatura gutxi igoko da. Egunaren lehenbiziko partean zerua tarteka lainotxu egongo da eta ateri eutsiko dio. Arratsaldetik aurrera lainoak ilunagoak izango dira, temperatura bere egingo du eta gauean zaparrada botako ditu. Egunaren amaieran elurkota 600-900 metro inguruan kokatuko da. Mendebaldeko haizea bizia ibiliko da, arratsalde gau partean ipar mendebaldekoa nagusi. Ezagutu ditzagun Iruñ herriko albisteak. Goazen lehendabizi Olaibarreko berriekin. Otsailaren 17rako tailer edo lantegi bat prestatu da udalerrian etxe osasungarria izenburupean. Goizeko 11etan hasiko da lantegia udaletxeko erabilera anitzetako gelan eta produktu naturalekin egindako aire freskagarri bat egiten irakatsiko da. Gure erabiltzaile garbitzaile propioa egiteko eman beharreko pausuak edo urratsak ere azalduko dira eta saioa edo lantegia amaitzeko pintxopote bat eskainiko da. Interesa izanez gero inskribaketa beharrezkoa da aldez aurretik. Horretarako otsailaren 13a baino lehen konsistorioan udaletxean bertan burutu daiteke aipatutako izen ematea. Jarraitu ezagun Iruñ herriko berriekin, Oltzako zendeako albisteekin. Oltzako zendean postura egokitzeko ikastaro bat gauzatuko da otsailetik ekainera bitarte.
kulturgunean izango da eta inskribaketa edo izen ematea burutu daiteke dagoeneko urtarrilaren 14an ireki zen epea. Udaletxean egin behar da, informazio guztia udalaren web orrian. Horretaz gain, otsailaren 5ean Arazuri herrian topaketa egingo da Agata deuna ospatzeko. Txokolatea banatuko da eta Oltzako Zendeako herriak bisitatu egingo dira jaiaren edo bestaren kantak abestuz. Bukaeran txistorra jango da Izkuen. Amaitu ditzagun Iruin herriko albisteak Iruñeko berriekin. Gaur urtarrilak 31 ostegunarekin Ernesto Ganuza soziologoak ahalduntzerako udal eskolen topaketak irekiko ditu. Partaidetzarako era ezberdin eta alternatiben inguruko hitzaldi bat eskainiz. Hitzordua Kondestable Jauregian izango da, gaur esan bezala arratsaldeko 7etan, eta sarrera libre izango da. Berri gehiago Iruñean. Erorien monumentuko espazioarekin zer egitea erabakitzeko deitutako nazioarteko lehiaketan edo txapelketan mahaigaineratutako proiektuak edo proposamenak publikoki aurkeztu egingo dira. Partaidetza prozesua bukatu ondoren hori bai. Honela azaldu egin du Iruñeko udalak adierazpen instituzional baten bitartez. Bestalde, Iruñeko alkatea Joseba Xiron Etxabakoitz auzoko hainbat ordezkariekin elkartu egin zen atzo egiteke dauden ekimen edo proiektuak ikertu eta agendaratzeko. Proposamenen artean frontoi baten irekiera eta disuasio aparkaleku bat eraikitzea daude. Iruñekin eta Iruñerriko albisteekin bukatzeko, gaur goizean kotxe istripua izan da Iruñeko errondan. Foruzaingoak 7 ibilgailuek jasan egin dutela istripua azaldu egin du. Goizeko 8etan gertatu da. Etengabeko euriak trafikoa zaildu egin du eta eragin zuzena izan du. Izan ere, autoridadeek gidatzerakoan ardura izatea eta segurtasun distantzia mantentzea gomendatu dute. Goizeko 10etan normaltasuna itzule egin da erronda trafikora irekiz. Egin dezagun aurrera Nafarroako parlamentariekin. Beraiei eskaintzen diegun tartea ostegunetan emititzen dugulako. Astero gai baten inguruan galdetzen diegu eta aste honetan Venezuelako egoerari buruz galdetu edo hor jarri dugu gaia. Hau da beraiek erantzun dutena. Orain baitik guztiz babesten dugu Nicolás Maduroren lehendakaritzaren zilegitasuna. Azken finean, duela hilabete batzuk eman izan zirelako hauteskunde demokratikoak, garantia juridiko guztiekin, eta honen aurrean uste dugu hauteskunde hauek errespetatu behar izan direla, beharko liratekela, eta ez dugu onartzen eman den beste lurraldetako injerentzia imperialista azken finean, bai Trump, bai Bolsonaro eta tamalez ere Espainiako presidenteak estatu kolpe bat babestu izan dutelako demokratikoki eta konstituzionalki ematen diren aitzakiak ez datozelako bat egoerarekin. Egia da ere Venezuelan arazo asko dituztela, baina kontestu inguru batean hartu behar dira eta kontutan hartu behar dira, nola bai estatu batuetatik bere egunean Txilerekin eta Allenderekin egin izan zuten bezala, ematen ari direlako hainbat estatu kolpe ez bakarrik militarrak orduan egin izan zen bezala, eman izan dira alakoak ere, baita Venezuelan ere, baino batez ere diplomatikoki eta ekonomikoki, blokeo ekonomiko batean daude eta horren ondorioz arazo larriak dituzte Venezuelan, baina ezin zaizkio arazo hauek Venezuelako gobernuari eragotzi, baizik eta kanpotik datozen injerentzia horiei. Eta honen aurrean uste dugu Venezuelaren soberanitasuna errespetatu behar dela eta bakean utzi beharko luketela. Garbi dagoena da Venezuelan egoera sozial eta politiko konplikatua zegoela eta estatu kolpe saiakera honek oraindik are gehiago konplikatu duela, ezta?
konfrontazioa bilatu nahian eta nazioarteko eragileek injerentzia eginez eta geopolitikako parametroetan bazkenean egun dagoen gobernu eta presidente zilegitasuna daukan presidentea kentzeak badauka trasfondo politiko eta sozial nabarmena. Venezuelan gertatutakoa beste edonon gertatuko balitz bezala kezkaz ikusten dugu. Azken finean, azken asteotan edo azken egunetan gertatu izan dena bada denbora luzez gertatu den krisialdi baten ondorio zuzena, baina krisialdia ez da krisialdi ekonomikoa, agerikoa, azken udaran areagotu egin dena, baizik eta krisi humanitarioa, gizarte baten krisia eta gizarteak porrot egin duen arrazoi horiei begira ere kezka da sortu behar zaiguna. Alde batetik nolabaiteko urritasun demokratikoaren kezka eta beste aldetik ere ustelkeria edo estatu baten porrotaren kezka. Nola ez, gure iritziz ez dira egin beharreko bideak eta begiratu eta kezkatu baino ere nolabaiteko irtenbideak proposatzeko ere gai izan behar dugula da gure iritzia. Batez ere, Espainiari dagokionez, ikusi izan genuen nola Bolsonaroren lehendakari izendapenera bidali izan zuen Espainiak lehendakaritza edo ordezkaritza bat, ez ordea Nicolás Maduro lehendakari izendatu zutenean. Horrek argi uzten du zein den Espainiaren eta baita Europaren jokaera, eta azken finean orain egiten ari dena bada estatu kolpe bat babesten. Orduan, honen aurrean, guk ezin dugu halakorik onartu, lotsa ematen digu halako presidente bat izateaz, zen azken finean lurralde bakoitzeko eta herrialde bakoitzeko prozesu soberanoak errespetatu behar direlako, eta bere garaian Venezuelan txabismoarekin hasitako aldaketak aurrera egiten utzi. Oso argigarria eta oso esanguratsua izan zen. Trump Guaidoren adierazpenaren ostean, bastakit ordu erdi edo pasa zen, eta zilegi zen presidentetzat jo zuen. Beraz, nabarmena da, eta ez da lehenengo aldia historian, estatu batuek eta estatu batuetako gobernuak injerentzia horiek beste herrialdetan egin nahi izatea oso interes konkretuekin. Eta ez dezagun ahaztu, Venezuelan munduko petroleo poltsa handienetarikoak daudela, interes komertzial eta interes ekonomiko oso handiak daudela, eta azken batean kontrol politiko hori estatu batuetatik ere beti egin izan den bezala, Hego Ameriketan eta Art Amerikan hainbat eta hainbat adibide ditugu historian zehar, hori ez da kasualidadea. Eta ez da kasualidadea, Europar Batasunetik ere ematen ari diren mezuak, nolabait egun Venezuelako herritarrek aitortu duten eta hautatu duten presidentea alde batera uzteko eta bere burua autoproklamatu, autoizendatu duen persona baten alde egitea. Hor, berriro diot, interes ekonomiko eta komertzialak daude zalantzari gabe. Nazioarte mailan egindako adierazpen horiek askotan ere ironiko iruditu altzaizkigu, ze alde batetik herrialde baten porrot demokratikoari eso egiten ari baldin badiogu, ez da zilegi edo gutxienez gure iritziz ez du zilegitasun handirik Trump edo Putin bezalako urritasun demokratikoaren adierazle diren bi agintari horiek izatea justu bait alde baten eta beste alde baten defendatzaile moduan ezarri direnak. Nazioarte mailako bitartekaritza gure ustez beharrezkoa da, hala ere, errespetatu behar da Venezuelako herriaren borondatea, Venezuelako herriaren jarduteko askatasuna, eta inondik inora ez ditugu ez babestuko alde batetik Trumpek egindako adierazpen nolabaiteko imperialistak edo gutxienez urritasun demokratiko horren adierazpenak, nolabaiteko demokrazia bitarte bideak kendu nahi dienak edo zilegitasunak kendu nahi dienak, ez eta beste aldetik nolabaiteko
krisialdi humanitario, krisialdi sakon baten aurrean beste alde batera begiratzen duen Putin baten adierazpena. Kontutan izan beharko genuke ere, nolabaiteko paralelotasuna hemen Pedro Sánchezek ere esandakoekin, eta nolabaiteko antzekotasuna nabaritzen diogu adibidez Kataluniar herriak pairatzen duen urritasun demokratiko horrekin, orduan ironiko iruditzen zaizkigu askotan nazioarte mailan eta agintari politiko batzuek erabiltzen dituzten bi aldeko diskurtsoekin. Bueno, esan bezala, jakina denez, bere egunean, Venezuelan eman izan zen prozesu konstituziogile bat, nun erroldatu gabe zeuden milioika pertsona, hau da, eskubide politiko eta zibilak ez zituzten milioika pertsona erroldatu zituzten, hasi ziren horrekin prozesu demokratiko bat konstituzioa eraldatzeko, eta ondorioz, hedabide kontrakoa dioten arren, eman izan zen, egun dugun mundu mailan konstituzio demokratiko honetariko bat, nun herriak hainbat gauzatan parte har dezaken eta baita presidentea errebokatu ere. Bestalde, petroloaren truke, bai Kubarekin, nola Latin Amerikako beste lurraldeekin, baina batez ere Kubarekin sendagileak jaso dituzte, sendagileen laguntzak, eta baita irakasle laguntzak ere Venezuelan analfabetismoaren kontra jokatzeko, eta baita medikuak behar zituzten tokitara medikuak bidaliz. Petroloari prezio bat jarri zioten esportazioetan, nun esen guztiz nazionalizatu, baina bai mugak jartzen zizkieten kanpoko enpresa handiei. Guzti honen aurrean eta ondorioz ikusi izan dugu nola estatu batuak betiko jokabide prepotentearekin ezin du onartu haiek munduaren erregez izatea, eta saiakera asko eman izan dira urte luzez, behin baino berriro, bere egunean Chavezekin eta egun Madurorekin ere, estatu kolpeak emateko. Orduan, honen aurrean, alde batetik, komunitate internazionalak alde batera utzi egin geratu beharko litzateke, ez lituzkete zertan oposizioak ematen ari dituzten estatu kolpeak babestu behar, eta haien prozesuarekin bakez eta demokratikoki aurrera egiten utzi beharko lieke. Bestalde, egun, Maduroren lehendakaritza onartu eta ez beste aldera begiratu edo beste aldera begiratu gabe ere guztiz estatu kolpeak babestuz. Eta hori egin beharko litzateke Nicolás Maduroren lehendakaritzaren zilegitasuna errespetatu. Argi dago egoera honek konponbide errezik ez daukala, baina lehenik eta behin kanpoko eragileek errespetatu beharko lukete Venezuelako herritarrek erabakitzen dutena, kanpoko injerentziari gabe. Hortaz, Venezuelako herritarren burujabetza, Venezuelako herriaren burujabetza da, errespetatu behar den lehenengo gauza. Eta bigarrenik, nazioartetik inolako eskuartzerik baldin badago izan beharko luke, hain zuzen, orain arte egin ez dena bultzatzeko. Akordioa bultzatzeko, elkarrizketa bultzatzeko, eta ez konfrontazioa bultzatzeko. Beraz, edozein gatazka konpontzeko bezala, elkarrizketak behar du bidea. Bide horrek, nire ustez, ez du demokrazia beste izenik. Azken finean, edozein gatazka dagoenean, edozein gizarte arazo dagoenean konponbide bakarra elkarrizketa da eta demokrazia da. Kontutan hartu behar dugu ere zein den azken urte honetako historia demokratikoa edo azken zedarri demokratikoak Venezuelan, hauteskundeak egon dira eta ez direla hauteskunde garbiak izan da, nolabiteko salaketarik handiena horregatik guretzako funtsezkoa da, beharrezkoa, behingoz, nolabiteko adostasun, herri adostasun batera iristea eta horretarako bai agian nazioarteko bitartekaritza batekin, nazioarteko ikuskaritza batekin eta berme demokratiko guztiak dituen hauteskunde batzuekin. Hori da, gure ustez, herriaren ongizaterako, herriaren
elkar ulertzerako eta edozein gatazka violentori ez esateko edo ekiditeko gutxienez herriak, Venezuelako herriak modu askean, modu liberean egin beharko lukeena adostasunera iristea hauteskunde garbi eta aske batzuekin. Joan den astean jakin izan genuen Huertas de Peraltako langileek, greban zeuden langileek, garaipen bat lortu izan dutela eta haien aldarrikapenak enpresarekin negoziatu izan dituzte. Alde batetik bai, kanporatuak izan ziren kideak berriro haien lana berreskuratu izan dute eta bestalde konbenioak aurreko urtean errespetatu izan ez zutelako zor zietena bueltatu diete langileei. Horrek adierazten du borrokatu egiten dena, greba egiten denean irabaz daitekeela ere eta oso lekzio polita uzten digute guztiei nola elkartasunaren eta antolakuntzaren bitartez dena posible den. Eta asko postu izan gara greba honen garaipenarekin eta aurrerantzean gustatuko litzaiguke guztiok defenda ditzagun gure eskubideak ez baitira bakarrik paper gainean onartzen direnean edo aitortzen direnean lortzen, baizik eta gero egunerokotasunean babestu eta defendatu behar dira. Orduan oso pozik gaude garaipen honekin, hala eta guztiz ere, ostiral honetan etorriko da bai Uxue Barkos lehendakaria nola Manu Ayerdi galdetu nahi diegulako azken finean zergaitik greba honen aurrean greba eskubidea eta gainera oinarrizko eskubidea dena defendatu beharrean berriro ere jarri izan diren patronalaren partez eta foruzaingoa eraman izan zuen, bidali izan zuen arat grebalariak erreprimitzeko. Honen aurrean, hausnarketa sakona behar dugu eta batez ere berriro hau errepika ez dadin. Aste honetan, bestelako arrastorik ez baldin badago, tokiko maparen erreforma arautuko duen legea onartuko da. Badirudi, azken momentuko zalantzak badaudela, orain bairen aldetik, guk horren aurrean bi kontu argi dutzen ditugu batetik. Azken 30 urtetan, inongo gobernu ez dela gai izan erreforma hau aurrera eramateko. Eta momentu honetan eta legegintzaldi honetan 3 urtetako prozesu bat egin dela, udalez udal, eragile guztiekin, udal eta kontzejuen federazioarekin, hainbat eta hainbat eragilerekin, eta prozesu parte hartzaile horren emaitza dugula orain parlamentuan tramitazioan. Beraz, egindako prozesuak badauka bere balioa, emaitza ona da udalentzat, eta hori da bigarren kontua, ezta? Erreforma hau gure ustez ona da. Ona da aldundu egiten dituelako toki entitateak, ona da Nafarroaren toki entitateen mapa hori guztia berordenatzen duelako, finantziazio egonkorra izateko bidean jartzen duelako, eta benetan astakeria galanta litzateke, eta inork luke ulertuko lege hau aurrera aterako espalitz arrazoi alderdikeriagatik edo arrazoi partidistak direla medio. Beraz, dei egiten diegu orain baiko parlamentariei benetan arduraz jokatzeko eta akordio programatikoan zegoen lege hau babesteko. Atzo Arri eta Zur utzi gintuen Nafarroan estatuko delegatuak, esanez, estatuak ez dituela gutxienez, hemendik gutxira, trafiko kompetentziak lagatuko edo ez dituela transferituko Nafarroako gobernuari. Arri eta Zur utzi gintuen. Kontuta izan behar dugu, hau gobernu honek, Nafarroako gobernuak eta Madrileko gobernuak udazkenean hitzartutako konpromiso bat dela. Ezin ulertu ditzazkegu hitz horiek kontutan izanik transferentzia hori Nafarroaren foruaren erantzan dagoen kontu bat dela. Ez dugu Nafarroak edo ez du Nafarroako gobernuak inolako modu arraroan lortu, baizik eta modu negoziatuan, paktatuan eta hori bai legeak zeharo babestua. Ezin ulertu dezakegu nola Madrilek azken momentuan hauteskundeetarako eta legegintzaldia bukatzeko denbora gutxi falta denean duen diskurtso iztaile hori, duen diskurtso ertxitzaile hori. Gure ustez funtsezkoa da konpromiso horiek betetzea.
funtsezkoa da gainera ulertzea transferentzia ontzen lagatzea, transferentzia hori gure egitea ez dela egun batetik besterako gauza, badakigu bihar bertan ez direla trafiko kompetentziek suposatzen dituzten gauza guztiak martxan jarriko, baina bai sinadura hori Estatuaren eta Nafarroako gobernuaren arteko konpromiso hori izenpetzea bihar bertan egin daiteke, eta funtsezkoa deritzugu konpromiso horiei ekitea. Azaldu beharko du Madrilek, zergatik ez dagoen prest, eta azaldu beharko du Estatuko delegatuak zerretan oinarrituz dioen Estatuak ez duela oraindik transferentzia hori egingo, gure aldetik gutxienez salaketa borobila. Horri ekiteko ordua da, konpromiso bati ekiteko unea baino bada guri dagokigun edo gure negoziaketaren aldetik eman diguten zerbaiti heltzeko unea, eta horregatik ez gara konformatuko Madrilek esate dituen argudioekin, baizik eta lotuko gara guk gure esku dugun konpromisoarekin.
Horrela bukatuko dugu urtarrilaren azkenengo programa. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar otsailak 1 eduki gehiago, bihar arte.